ate itxi bat zen hasieran, ate gotor bat. Eta giltza, beti, beste batzuen poltsikoetan. Eta hala abiatu ginen elkarren bila, Zarrailako zulotik argi printza bat ikusi eta orain esan genion. Ez genuela ate itxirik nahi, zabaltze dila behingoz, aurrera egin nahi genuela. Aurrera eta aurrera elkarrekin topo egin genuen. Minez eta zaurituta geunden. Elkarri zauria goxatu eta argia aurkitu genuen etzegoen lekuan. Sufrimenduaren gainean esperantza izpi bat. 35 urtetan distantzia zain beste ikasi ondoren elkarrengana hurbiltzen ere badakigu orain. Bidera atera eta harriak mugitu ditugu. Bidea izan gara. Etxerako biderako gertu jarri gara. Banderak mudatu zaizkigu, leloak eguneratu. 10 urte ate gotor hartatik, 10 urte sarea josten hasi ginenetik. Asko ikasi dugu bidean. Zarraliez baino gehiago, giltzez. Eskuz eta hitzez giltzarrapoak irekitzen. Laburtu ditugu distantziak, oraindik egiteko bidea daukagun arren. Ez ditugu denak ireki, baina ate batek zabaltzen du besteak.